Trenean elkarren ondoan esertzea tokatu zaizue. Iker, abiatu orduko lo hartu duzu. Eta burua nerearen sorbaldan duzula esnatu zera. Gaurko bidaia gendun kategorikoa, ordizin lo hartu dut gauza logikoa, ta izan dut amets bat guztiz magikoa, jode hau da bidaia erromantikoa, jode hau da bidaia erromantikoa. Zer pentsatzen aidau, ai ama, burua hemen jarritan, hau da panoraman, ez dut ondo ulertu romantikoana, bajuxeago jarri ezazugu almana, bajuxeago jarri ezazugu almana. Amesetan ematen nizkizun bi musu, bagoiaren erdian hartzen genduan su, burua sorbaldan da, kejosa zaudezu, berago junestanen firmatu ezazu, berago junestanen firmatu ezazu. Horko romantizismo eta horko musu, ez dakit kolpe bat jo edo egin kasu, berako kontuekin zertan zabiltzaizu, zure zorriak ere pasadizkidazu, zure zorriak ere pasadizkidazu. Zorriak nauzkalata, nolako pikea, hau da fenomenoa eta satelitea, ta orain dagokigu ies egitea, nik txartelik ez daukat badator pikea, nik txartelik ez daukat badator pikea. Pika badatorrela, ezin disimulan, itxuraz daukazuna, problema mardulan, zuretzat aitzaki bat, deteta ez da aula, esan estazioan lo hartu zendula, esan estazioan lo hartu zendula.